berri bat egiten zure alboan jarrita. Zurekin eman gura ditut urratsak, hurbildu naulki baten korrika. Mundu bizi nahi du. Itxuen begiekin ikusi, gorran pelarriekin entzun gura dut. Besamotz eskuekin urtzi. Joan eta joan, bidea egin nahi du zure ondoan. Elkarrekin bada, badakin nora noan, nik zure irriparra baroan, zuk nire irriparra eroan. Bai kanta polita dela, benetan. Zadugu auzolan. Bueno, bizipoza elkartera zuzenduko gara ondoren, izan ere larun bat honetan, hilako 28, goizeko 11etan, Hernaniko Biteri kulturetxean, mundu berri bat guztiontzat 3. egitasmoaren aurkezpena egingo dute. Ez da lehen aldia, bizipoza elkarteko koordinatzailea dan, Leire Elizegirekin hitz egiten dugula, beraz gaur ere bera gurekin dugu. Leire, arratsaldeon deizula, ongi etorri. Kaixo, atxaldeon, da mil esker. Bai, ze moduz gabiltza, landalan? Ondo, bai, egia esan larun bateko azken detaliak lotzen ja. Bai, eta horren berri ematen, ez da? Zabaltzen laboizetara. Hori da, bai, urtero bezala egia esan plazer bada, komunikabideekin egiten dugun elkarlan hau. Bai. Ez, zabalkundirako beharrezkoa da, eta beti izaten dugu, eta alaxe sentitzen dugu, ez, bizipozako komunitateko, kide gehala denok, ez? Hori da, gu ere zati bat gerala, ez da? Zati txikitxo bat gu ere. Hori da. Ederki, bueno, aurrekoen antzera, lan txukunak eta mimoz egindakoak aurkeztuko dituzue larun batean, jende askoren alegina, aleginari esker, noski, egin alizan dau ere. Noiz hasi zen 3. hau mamitzen, Leire? 3. hau mamitzen hasi zen, 2. bukatuta segitun. Hau da, aurreko 2022ko urtarrilan egin genuen 2. aurkezpena, orduan, urtarrilan ja hasi ginen, urtebeteko prozesua. Bueno, eta ez dakite, hildo bereti pixka bate joan da 3. lan hau ere, ala zerbait aldatu da? Bai, aizkenean 3 edizioek ez aman komunean dituzte gauza asko, ez dena. Eta, bueno, aizkenean da bizipozaren helburu berdina, ez, dauka lan honek, eta hori da, guztiontzako beharko luken herri inklusiboa eraikitzea euskeratik eta euskaraz, eta horretarako garrantzitsua da, ez, bizipozako elkarteek, gaur egun 36 dianak, elkarte hauek egunero egiten duten lan izugarri hori gizartera transmititze dituzten balore asko, ez, hoie guztiak gizarteratzea. Eta kasu honetan, kantu eta bideoklipen bidez, horixe dugu helburua, ez, elkarte hauen eguneroko hori gizarteratzea, kasu honetan, musika, irudia eta hitzaren bidez. Ederki, 36 elkarteko osatzen dute bizipoza elkartea, baina elkarte batzuen lana dago 3. ale honetan, ez da? Zenbat elkartek hartzen dute parte? Bai, zehazki 3. edizio honetan aurkeztuko ditugu 12 kantu eta bideoklip, eta orduan horrek esan nahi du 11 elkarteren kantu eta bideoklipak aurkeztuko ditugula, eta 12. urteroko moduan bizipoza auzolan bideoklipa, aurten parte hartu duten abeslari guztiek abestuko dutena. Beitu. Beraz, guztira dira 12 abesti? Bai, orain honetan bai. 12 abesti. Gero bideoklipa dago, eta... Hori da, 12 bideoklip. 12 bideoklip, hori da bakoitzarena, bana, ez da? Hori da, bakoitzarekin kantu eta bideoklipa. Oso, ondo. Lan txukuna, ez da? Lan politia azkenean emaitza, guztua zaudete emaitzakin? Zuek ezagutzen duzuenez? Bai, oso pozik egia esan bezala da komunitate oso baten elkarlan bat, ez? Oinarri nagusia daukana, elkarteak, hau da, elkartasuna, eta euskal sortzaileak eta kultura, eren arteko elkarlana. Eta bide horretan esandakoa 11 elkarteak, eta urtengoan ere, 13 letragile, idazle edo bertsolari, aritu deak, kantuen letrak sortzen, eta 22 abeslarik abesten dituzte kantu guztiak. 5 abesle ere 3 ediziotan bidelagun izan ditugunak, Laura Kutxa, Fagor, Danobat Group, Irizar eta Kutxa Fundazioa.
Eta urtengo honetan ere, kantu guztiak, 12-tik 11 Xabi Zabala konposatuak izango dira. Dejonteiola. Eta 12. bat, eta 12. urtengoan Marea Urdinaren kantu eta bideoklipa adibidez, Marea Urdina berak, elkarteak, berak konposatu du kantua, bereek abestu dute, hori bai da berria oraingo honetan. Eta oraingo honetan ere, elkarte bakoitzarentzako ilustrazioak sortu dira, ez? Eta hori, Inauta Jartzagoenak egin du edizio, eta urtengo honetan ere, 11 elkarte hauen ilustrazioak sortu ditu. Eta, Euskarri Fisikoan aurkituko ditugu guzti hauek, eta baita guzti horrekin ere, argazkiak, ez? Aizkenean pertsona asko gaude honetan, eta, argazkiak ere, Ibai Arrietak egindako argazkiak, Euskarri Fisikoan ere aurkituko ditugu. Hala, jaina. Egia esan, bai bersolari, bai idazle, bai kantari, musutruk egiten dute hauek zer egin hori, ez da? Bai letrak egin, o bai kantuak, edo da Nadarak Xabier Zabalaren kasua, eta beste guztiak ere bai, ez da? Aizkenean, lan handia da, horregatik. Kantuak sortu, letrak, bideoklipetan parte hartu, bideoak egin, elkarteak egin egon, izugarrizko bidea da. Eta hori lan voluntarioa da handia, baina, egia esan ere, guk hasieratikan, argi geneukan proiektu hau egitera gindua zenean, hori, aurrekontu bat, babesletzak bilatzearena lortu genitun, eta esan bezala 5 urte, 3 urte hauetan bide lagun izan ditugunak, eta, denon artean ere, banatzen dugu, daukagun aurrekontuari izkenean, voluntariotza oso garrantzitsua da. Ezinbestekoa. Ezinbestekoa da, baina egia da ere, bakoitzari ere, berea eta duinki ere, gauzak egitea ere, gustatzen zaigula eta aldanean, egiten degula. Hauek, orain 3. honetan parte hartu duten hauek, aurrekoetan ere hartu dute parte, ala jende ezberdina da, esan nahi dute ez dira lehen aritutakoak, berriak dira, musutrok aritu direnak edo parte hartu dutenak. Sortzaileak? Bai, sortzaileak. Dena berria, elkarteak dira berriak, horregatik hanbida, lenguan zeguten zer du berria ez honek, eta... Sortzailea dira berriak. Egitura berdina da, eta sortzen danak, izan bideoklipa, kantuak, baina beti da desberdina, elkarteak desberdina dira, elkartetako errealidadea desberdina dira, elkartetako pertsonak desberdinak dira, eta sortzaileak ere urtero desberdinak dira. Hauten letrak egin dituztenak eta abesten dutenak ez dute aurreko edizioetan parte hartu. Orduan urtero, eta ezkenean gainera 3 urte hauen errepasoa egiten aritu gea, egun hauetan, eta, ikuste dugu 3 edizioak, batuz, guztira adibidez, sortzailei dagokienez adibidez, guztira 37 letragile aritu dira proiektu honetan, 3 edizio hauetan, letrak sortzen, eta 50 abeslari, aritu dira kantuak abesten, eta 4 talde ere, talde esaten dugu, Amak, Demo de Kuartet, Motxila 21, edo Pirritx Porrotx eta Mari Mototx bezala, ez? Orduan izugarrizko, elkarlana izan da, eta elkartei begiratuta ere adibidez, hori, elkarte guztien kantu eta bideoklipak sortu ditugu, 3. edizionekin, eta 800 pertsonatikan gora, aritu dira bideoklipaetan antolatzen, eta bideoklipak egiten, eta parte hartzen, eta ondo pasatzen. Beitu, azken baten, ikusten da, ez da bideoak ikusten ditugunean, dana pozik dana kantuan, ikusten da, bizipoz daukaten, benetan. Haizu, kantu horien helburu azken baten, 11 elkarte horien izatean nolabait ere, ezagutzera edo zabaltzea ematea da, ez da? Hala? Bai, alaxe da, izkenean kantu hauetan esan bezala, mezuak aurkituko ditugu, elkarteak ezagutuko ditugu, elkarteek zelan egiten duten, ze balore transmititzen dituzten gizartera, ze hortan aberasten gaituzte egia esan asko ere, gizarte bezala, eta kasu honetan, kantuen bidez, eta musikaren bidez, eta irudiaren bidez, izkenean hori da bizipozaren helburuetako bat ere, elkarte guzti hauen lana gizarteratzea. Eta bidea elkarrekin egitea, aizkenean guztiontzako beharko luken herri inklusiboa eraikitzeko. Hau da, eskubide guztiak beteta, izateko. Eta gizarte hau guztiona eta guztiontzat izateko. Eta horretarako, ezinbestekoa da ezagutzea, ezagutzea realidade horiek, eta balore guzti horietaz jaztea,
eta jakitea, oraindikan ere zeintzu dian bete gabe dauden eskubide horiek, ez? Asko dira oraindik, ez da, Leire? Bai, oraindikan badaude, egia da, ez? Aurrera pausoak badaudela, noski, zalantzari gabe, baina oraindikan ere badagola zer egin, ez? Eta, bueno, hori da ere bizipotzatikan aurrera begira daukagun nahia eta hildoa. Osea, hau da jarraitzea honetan, hau da sensibilizazio lanarekin, baina, bueno, beste bide bat paraleloki ere martxan jartzea, ez, eragitekoa, hau da, eskubide guzti horiek bete daitezen, ibilbide bat egin, eta pixkanaka, hori, guztiona eta guztiontzat izango dan gizarte hori, irekitzen jotea. Ederki. Oso gaizki ezpanabileire, azaroan argitaratu zenuten Bizipozaren liburua, ze harrera izan du? Bida, oso bat dator oraintxe hitz egiten ari gean horrekin, ez? Liburu horretan mundua guztiontzako beharko luke, baina ez da, ez? Izenburuak esaten du guztia. Eta liburu hori da, aizkenean ere, ez, jasotzen duna, azterketa sakon bat, bi urteko lan baten ondorioa da. Eta, bueno, hor, Peio Manteronak egintzun lanketa bat, elkarte guztiekin, ikusteko zein dian oraindik bete gabe dauden eskubide horiek. Eta, master bukaerako lan hori Amagoia Mujikak jaso du, bere galbaeti pasa, eta liburura ekarri du, ez? Irakurterrazagoa jan, euskarri batera. Eta egia esan, oso harrera ona izan du liburuak, eta batetikan harrera, ez, ona izateaz gain, esan bezala bada tresna bat aurrera begira, ez, bete daitezen eskubide guzti horiek, hor badaukagu ja, ez, helduleku bat, non badakigun zer daukagun egitekoa. Eta pixkatori da gure asmoa aurrera begira, administrazioa eta instituzioekin ere gerturatu eta elkarrekin bide bat egitea. Beharrezkoa eta nahiezko hori ere. Hori da. Larun batean egingo duzuen aurkezpen honetan, liburuxka hori ere, baduzue? Han izango da liburuxka hori ere? Bueno, egia esan ez da, liburuaren aurkezpena izango, ze liburu hori azaroan aurkeztu genuen, eta azaroan... Ez, baina eukikote duzuen galdetzen izun. Baina bertan egoki izango dugu, norbaitek ezan badauka, eskuragarri izan dezan ere. Edo osteko aukera, edo erosteko aukera ongo dala diot, ez da? Bai, zalantzi gabe. Egia esan zuk esan duzuna, ez da, garrantzitsua da elkarte horiek egunerokotasunean egiten duten lan hori gizarteak ezagutzea, horretarako ekimen hauek zalantzari gabe baliagarria dira. Guk uste dugu baietz, eta 3 edizio hauek eta gero, ez, berretxi gea hainbat ideietan, ez? Eta bat oentxe esaten ari gean hau, eta oentxe esan dezun hau. Berretxi gea, ez, zein garrantzitsu dian elkarte guzti hauek gizarte honetan, ez, ze lan egiten duten, nola aberasten gaituzten baloreetan, eta ze ibilbide dagoen egiteko, ez, oraindikan zailtasunak, trabak, eta betegabeko eskubideak hor daudela, ez. Eta, hori, berretxi dugu guzti horrekin, ze garrantzi duen, guzti hori gizarteratzeak. Eta, bueno, saiakera horretan ari gea bintzat honekin ere. Buru belarri horretan aizate. Behar bada, askori ezagutu ondoren sinizgaitza egingo zaie, horren beste elkarte daudela ikustea, eta harrigarri oraindik egiten duten lana ikustea. Bai, egia da, oraindikan ere, batzutan edo askotan, ez ditugula ezagutzen, ez, errealidade asko, eta askotan gaina, gertu dazkagunak, esan ez, herri guztietan edo gertu edo... Bai, ez dako gula urrutira joan beharrik, ikusteko. Ez, aizkenean gizartea oso anitzak, eta errealidade pila daude herri bakoitzean, ez? Eta, bueno, baina bai da egia, ez, oraindikan ere, batzutan ez ditugula ezagutzen, errealidade asko eta asko. Eta ez, horregatikan uste dugu, askotan ertzetan dauden gaiak eta errealidadeak badiala, ez? Eta uste dugu, garrantzitsu dala guzti horiek erdigunera ekartzea, ez, benetan, ez, horrela sortuko degulako guztiona eta guztiontzat errepikatu dut behin baino goiotan, baina eskeala ez gaude hitz egiten pertsona edo kolektibo konkretu batzu ez, ezkenean gizarte oso bat eta zari gea, eta gizarte horretan denon eskubideak beteta egonik, guztiona eta guztiona izango da, ez? Eta guztiok elkarrekin eraikia. Hala da. Aizu, mundu berri bat guztiontzat 3. ale honen ondoren,
badator bestere bat, aurrea begira ze asmo daukazue, ala azkena izango dau. Printzipioz azkena da. Printzipioz azkena, bai, gaur egun bizipoza osatzen dugun elkarten kantu eta bideoklip guztiak sortuak geldituko dialako. Zalantzik ez, ez dakit, hemen ikan denbora batera, elkarten sarean unditzen baldin bada, pues agian egingo dugu bat, beste eren bat, baina oraingoz, bai hemen bukaera emango diogula, naiz eta ez dan bukaera bat. Zaten, bai proiektu honi ez, mundu berri bat guztiontzat eta DVD proiektua bai honekin itxitzat ematen degula oraingoz, baina egia da aurrera begira gabiltzala beste proiektu batzuekin, ez? Eta adibidez, lehen esandako hildo horrekin lotuta, gida didaktikoak sortzen ari gea, hezkuntza formala, ez formala eta voluntariotzara zuzenduta. Eta gida didaktiko hoiek izango dituzte euskarriak, orain arte bizipozan sortu ditugun hainbat eta hainbat kantu eta bideoklip hauek, dokumentala, web ikuiak, material pila bat izango dute bere barrenean. Eta esan detenean ez dala maiera, esan detena da, kantu eta bideoklip hauek ere, gida didaktiko horien parte izango diala, eta kantu eta bideoklip hauekin, adibidez, karaoke bertsioak sortzen ari gea, edo partiturak txukun jarri eta gida didaktiko horietan, sartuko ditugu, gizarte osoren esku izateko, edo baita ere, kantu eta bideoklip bakoitzaren koreografiak ere, dantzarako ere sortzen ari gara. Beraz, orain ikan bizitza aurrera begirakoa luze eta polita dutela. Bai, gauza asko dituzuela buruan, eta poliki hoiek tajutzen joango zeatela, geldi egon gabe. Hori da. Oso, ondo, Leire. Bueno, besterik gabe, aipatu nortzuk izango zate, larun bateko emanaldi horretan, aurkezpen horretan parte hartuko dutenak edo duzuenak, zein izango dira? Bai, egia esan berriro ere komunidade osoa bilduko gea bertan, elkartetako lagunak bertan izango dira, sortzaileak bertan izango dira, babesleak bertan izango dira, bizipozako bazkideak ere, voluntarioak ere, eta ekitaldiari dagokionez baitzartze desoreinak izango dira, orain esandako bakoitzarenak, eta zuzeneko emanaldiak ere izango dira, eta kantu eta bideoklip hauek lehen aldiz denok batera ikusiko ditugu, naiz eta gero sareetan astero bi egingo ditugun publiko. Oso ondo. Ederki Leire, beste behin eskerrak ematen dizkizugu gurekin izan zeralako, eta aurrea begira ere elkarren berri izango dugu. Bai, berdin, eskarrik asko zu eta esan bezala hori. Komunidade bat, komunidade bateko parte sentitzen zaitu zegoela, eta esan bezala aurrera begira elkarrekin aritzeko gogoz. Ederki ondo izan ere, agur Berdin, eskarrik asko.